Egun honeta hasiera de udaletxeko aurrian herri guztia agurtu nahirik lengo itura sarrian. Amabitako hasigera ta pasako degu herria. Telebistatik jakingo dute Santa Eskeko berria. Santa Eskea nola dabilen dago aipatu beharra. Zenbait lekutan galdu da baina hemen badauka indarra. Hogeita mar bat lagun bagera bildu geranak kantatzen. Santa Agedak lagun daigula egun eder bat pasatzen. Gaur jende asko ez da azaldu, gehiago izaten zan lehenago, baina lehenako oitxurarekin beniño zarra handago. Etxe honetan bilatzen dugu bere biziko tokia. Familitanak izan dezala osasuna ta bakia. Osasuna ta bakearekin posa betiko antzera. Santa Eskale taldea behintzat dator zuek alaitzera. Euskal Herrian Santa Eskia da zabala ta frankua. Herri gutxitan egingo dute mutrikun bezelakua. Otzaien lauan usatzen san lehen, urtean egun batean, eta mutrikun zerbitutzen da aurreko larun batean. Amairu andre hogei bat gizon, ezertxo etzaigu falta, baina ez dauko zerrezan ikan formal ibiltzen gerata. Andragizonak ugari daude, ez bat eta bi bakarrik, mutigazteak ere badaude, neu bakarrik nago sarri.
danako platzen hasi beharra izango da askenian. Haizeuka lauste nuen da jose horri guzten dut lanian. Horrek beinere ez du utzitzen karnazeriko garairik. Hemen lana dagon bitartean inoiz ez du hartzen jairik. Lehazpitikan mutrikuraino deba aldetik barrena. Hau ipinita rapatu zuan neskatxarik ederrena. Gazte zalarik hartua zuan martxapulamentuzkua. Andrata beren ondoren guakin fameli bikain askua. Hemen dauzkagu zenarre maste jatorreta ondraduak. Lengo urtean ederrak zeuden ta urten ederraguak. Ate ondotik jarri nahi nuke umore ona ta saltxa. Gero ta aberatzago dira Pedro Marita Arantxa. Eta Arantxa zu nola bizi etzeran era estuan. Mila bat duro atera itzuzu gizonaren iskutuan. Santa eskian motrikutarrak grazia parta daukate. Ohitura honi segiko diot arnaza daukagun arte. Erlojuaren negozioa ere behar det azaldu. Paisari 500 pestan erosi ta zuk 2000 saldu. Etxe honetan edo zer dago kategoririk haundina. Neuke Alberto oantxe badet erloju baten premina. Baina dirua gastatutzeko nabil erako bardian. Nik propaganda egingo dizut, saltzen baiazu erdian. Beste hiru lau kantatutare, neri etzaidak inporta. Onire batzuk kantatu behar, resune hemen dagota. Honek dadukan zuerte hori, ez dakik bestek baduan, urte mordo bat badauka baina larrosa baten moduan. Esan lezake joan zaizula gazte denboran loria, baina alare uste dut dagola neskasko baino obia. 11 aldiz gu portalean pasatzen gera parian. Eskailaretan bilau nahi nuke argirik ez dagonian. Karnizerian txuleta eta arraindegian legatza. Limosna hori eman ezkero, ederki dihua martxa.
Aterik ate, kalerik kale, gabiltzu more betian. Gu honela xe ibiltzen gera, joan dan oita lau urtia. Eskerrak eta agur egiten, Roman beharko dek ekin. Ni behintzat jaten astera nua, ta nahi dezutena egin. Geu ere jaten astera goaz, orantxe bere alaxe. Mila esker da ondo-ondo segi, orain arte bezelaxe. Thank you.